Lehen dekalogoa, komunikazio sexistari buruzkoak, ematen ditu giltzarri batzuk emakumeen eta gizonen presentzia eta tratua parekatzeko. Funtsean, emakumeak agertu behar dira, gehiago eta hobetu. Osea, orain gaude infrarrepresentatuta eta gainera dauden representazio horiek ez dira zuzenak, askotan dira estereotipoen arabera, rolei atxikiak, orduan horri buelta emateko ematen ditu gomendio batzuk dekalogoak. Emakumeen protagonismoa sustatzea, gizonen maila berean erakustea, pixkate emakumea dituei ahotsa ematea, sektore feminizatuei eta maskulinizatuei pisu berdina ematea, estereotipoak saihestea berriro, gorputzarekin eta erakargarritasun fisikoarekin lotutako kontu horiek guztiak baztertzea, hizkuntzaren erabilera sexista baztertzea ere bai, sexualitate ugariak islatzea, eta baita ere genero ikuspegia beste diskriminazio molde batzuekin gurutzatzea, eta hori uste dut oso interesgarria dela dekalogo honetan txertatzea, zeren gainera intersekzionalitatea deitzen diogun hori ere bada feminismoaren barruan gaur egun zapalkuntza anitzak eta zapalkuntzen arteko harremana ikertzeko tresna oso interesgarri bat, eta orain mugimendu feminista ere bai asko lantzen ari dena.